gaur nirekin buba elefante txikia ekarri dut. Eta kontatuko dizuet bere historia, ama. Kontatuko dizuet bere historia. Bale? Buba elefante txikitxo. Egun batean, beste egun batzuek bezala, buba bere amatxorekin oihanera joaten da. Asko gustatzen zaiolako loreak hartzea, usaintzea, janariren bila joatea. Baina, egun horretan, buba elefante txikitxoa galdu egin zen bere amarengatik. Buba oso ikarrituta, beldurtuta zegoen, bakarrik zegoelako, begira ze txikitxoa den. Amatxo, non zaude? Eta, zuhaitzen azpian, eseri zen. Negarrez. Batean, tximua bildu zitzaion. Kaixo, zer gertatzen zaizu elefante txiki? Galdu egin naiz. Zu nire amatxoa zara? Ni? Ez, ni tximinoa naiz. Bale. Orduan bilatzen jarraituko dut. Jarraitzen du bilatzen? Jirafarekin eta esaten dio. Kaixo, zu altzara nire amatxo? Eta jirafak esaten dio. Ni? Ez, ni jirafa naiz. Bale. Jarraituko du nire amatxo bilatzen. Kaixo, zu nire amatxoa zara? Eta behiak esaten dut. Ni behia naiz. Bale, jarraituko dut bilatzen. Agur. Urrunean, elefante txikia. Untxitxo bat eta irrela ikusten ditu. Leno, untxitxoaren gana hurbiltzen da eta esaten dio. Kaixo, zu nire amatxoa zara? Ez, maitia, ni untxitxo bat naiz. Bale, mila esker, agur. Eta irrelari eginez. Kaixo, zu nire amatxoa zara? Eta irrela. Ni irrela naiz. Bale, bilatzen jarraituko dut. Begiran norekin zatopatzen den? Hipopotamo batekin. Kaixo, zu nire amatxoa zara? Ni hipopotamo bat naiz. Bale. Bilatzen jarraituko du. Zezute dagoen elefantetxo txikia, bera amatxoa aurkitzen zuelako. Eta azkenik. Tigrearekin topatzen da elefantetxo txikia. Kaixo, zu nire ama zara? Ez, ni tigrea naiz. Bale, agur. Elefante txikia negarrez hasten da berriro. Amatxo, non zaude? Orduan, tigrea
animali ganadua. Esanez, aizue lagunok, elefante txikiari lagundu behar diogu bere amatxo aurkitzen. Horretarako, denon artean, deituko dugu amatxo. Amatxo! Amatxo! Berriz ere. Amatxo! Amatxo! Eta bapatean, zera entzun zen. Bum, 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 lagundu. Bum, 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 bum. Nola gertu zen? Ziztu bizia? Elefante txikia altxatu zen. Eta bere gana urbildu. Kaixo, zuan zara nire amatxo? Noski baiet! Orduan, gure buba, gure elefante txikia, poz-pozik jarri zen. Eta animali guztiei eskerrak eman zien. Bere amatxori musuka aritu ondoren. Amatxo! Orduan, beren artean erabaki zuten festa bat egitea. Dantxatuz, abestuz. Nahi duzuen jakin nola abesten zuten? Altxa. Horrela egiten zuten. Oianeko animaliak elkartu egin dira. Elkarrekin abestu eta dantzatuko dute. Maue. Tximuak dira falta beia lehenengo hasi dira. Gero untxia eta igela saltoka. Azkenik hipopotamoa tigrearekin bat. Elefanteak erakarri kadena batera. Nola dute? Maue. In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. In the jungle, the quiet jungle, the lion sleeps tonight.